Hirurogeita hamabi ordu baino gutxiago falta dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleak boza ematera joan daitezen. Egun hauetako hautagaien elkarrizketetan beste pauso bat emango dugu. Horretarako gurekin da Nerea Kortajarena, EH Bilduko Gipuzkoako zerrendaburua. Egunon, Nerea. Egunon. EH Bildu lehen indarra izan daiteke Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetan lehen aldiz, nola bizi duzu? Oposizionek ardura gehiago eskatzen du egin eta esaten diren elementuetan? Ba, bizi dugu lasaitasun askorekin eta pazientzia askorekin eta ansiedade gutxikin. Egia esan, zedete onaino pazientzia handiakin iritsi garela, ikusten ari gerala dagoeneko ba, gauza asko aldatu egin direla, eta gainera kanpainan hasieran ere esan genuen, ba, nolabait etxeko lanak ondo egin izanaren sensazio horrekin iristen ginala, eta gainera iristen ginala nolabait herritarrak gure proiektua ezagutzeko aukera izan da, ez? Hemen Gipuzkoan bertan, 51 udaletan ari gara gobernatzen, eta bertan herritarrek ondo ikusten duten nola gorpuzten dan gure proiektua, nola egiten duen politika Euskal Herria Bildun dagoen jendeak, nola egiten dugun gertuko politika bat, eta elementu guzti hoiekin ba, aurkezten gera, aurkeztu ginean eta aurkezten gera hauteskunde horietara, eta orduan, ba, lasaitasun handiakin aurkezten gera. Eta inkestak begiratzen ditugu, ba, hori, ba, miltasunetik, lasaitasunekin, ze, bueno, guretzat benetan importantea da, nada, igandean herritarrek hitz egitea, herritarrek emango diguten mandatu hori entzutea eta ondo ulertzea, eta batez ere importantea da apirilaren 22tik aurrerakoa. Eta oso argi dakagu herri honetan dagoeneko gauzak aldatu egin direla eta asko aldatu direla. Hor, badirudi, akordioak beharko direla gobernatu alizateko, baina bestelako aukera bat ere aipatuko dugu. Hor, nola ikusiko zenuke EH Bilduren gobernu bat gutxiengoan eta unean uneko akordioak lortzea ba, Katalunian erreze azken aldi honetan ibili den bezala? Ba, esango nuke momentu honetan egia esateko dana oso irekia dagola, ez? Leheno esaten izun gauzak aldatu dira eta seguraski ba, aukera guztiak hitz egiten irekitzen dira. Guretzako batek edo besteak gobernu hartu edo gobernabilidadeak ze forma izango duen baino garrantzitsuagoa da hitz egitea zertarako, ez? Edo zertaz hitz egin behar dugu gobernabilidadeaz hitz egiten dugunean. Eta gure ustez oso argi dago herritarrek mandatu bat egingo digutela. Mandatu horretan herritarrek edo guk onartu egin beharko dugu la humiltasun politikotik herritarrek nun kokatzen gaituzten eta hortik aurrera egiten diguten mandatu hori onto interpretatzen jakin beharko dugula, eta guz seguro daude ba igandean ba boto kutxak beteko direla boto aurrerakoi eta berdintzaleetaz eta beteko direla boto soberanista eta bertzaletaz, ez? Aurreko hauteskundetan pasata honetan ere ba hori izango dala herritarrek adiraziko digutela. Eta horrek eskatzen duela nolabait herri agenda bat erdigunean kokatzea. Herri agenda bat mandatu horri erantzungo diena eta nolabait interes kortoplazistak eta alderdikoiak alde batera utziko dituena, eta eskatzen duela baita ere kooperazioa. Eta badakitau politikan esaten danean, ba, gobernabilidadeari bat eta ez ere lotuta, ba, ez dala gauza bat oso kosta egiten dela, ez, innovazio politikoa dela esan daiteke, baino hala da. Ze apirilaren 21 eta gero, eta gobernua eratu eta gero, etorriko dira lapileraren 22, etorriko dira baganean ditugun erronka guztioiek jarraituko dugu arazo larriak izaten osakidetzan, etxe bizitzan, tar, eta ados jarri beharko dugu hainbat kontutan. Eta uste dugu, elementu guztioiek kontuan hartuta, eta leheno esan bezala, herritarren mandatuarekin agenda, herri agenda hori erdigunean edukita hitz egin behar dugula gobernabilidadeaz. Guk begiratzen diogu ba Iruñan eta Nafarroan ireki diren gobernatzeko eta kooperatzeko espazio berri hoiei, non eskubirreakzionari hori albo batera utzita gainuntzekoak ari garen elkarlanean agenda, herri agenda hori erdigunean kokatzen eta bueno, maila askotan ere ba agenda eraldaketa agendak erdigunean jartzen, hori da
guretzat eredua. Aipatu duzu Iruña, baina txanponaren bestaldean ere badaude, ba Gipuzkoa edota Gasteizko udala, hor oposizioko eta bestelako indarren batuketa edo gaur egungo gobernu akordio hori berre horretan jarraitzea izan diteke beste aukeretako bat. Hala gertatuko balitz, testu inguru horretan egonez gero, EH Bilduk zer egingo luke? Bueno, batetik esango nuke ez gaudela aukerak altzeko. Eta esango nuke baita ere Gipuzkoan gertatutakoa ezin dela berriz errepikatu. Ezin da nire ustez politika egin herritarren desiotan nahiei bizkarreman da. Eta usteet ez dela momentua baztertzaileak diren eta kasi reakzionarioak diren, reaktiboak diren koalizioekin aritzeko. Ez da horretarako garaia. Eta usteet hortan edo bide horretan saiatzen direnak okertu egiten direla eta okertu egingo direla hori baldin bada duten asmoa. Ez usteet interes kortoplazista eta alderdiko hiei erantzuten dieten zera hoiek, aliantza hoiek paso eman behar diotela herritarren desiotan nahi hoiek erdigunean kokatzen dituztenei. Eta ikusiko dugu ze gertatuko den. Esan bezala dena irekita dagolako, ez? Euskal Herria Bilduk oso argi daukana da guk beti jarriko dugula erdigunean herri agenda hori eta herritarren mandatu hori. Etxe bizitza eta osakidetza bolo aipatzen ari da kanpaina honetan, bi arazo hauek zenbateraino aktibatu dezakete botoa? Bueno, nik uste dut badirela bi arazo oso importante gure bizitzak baldintzatzen dituztenak eta maila batean gainera badirela egiteko modu baten isla. Ez, politika egiteko, politika ulertzeko eta politika publikoek izan behar dituzten helburuak ulertzeko modu bat badirela, ez? Eta horregatik da hain importante hoietan ere pausoak ematea eta aldaketak ematea. Badakigu, bueno, azken urte luze hauetan, ba herritarrek urrundu egin direla politikatik, ez? Maila batean esango nuke ikusten dutelako bere bizitzan funtsezkoak diren kontu guzti hoiek, ba politika publikoetatik erantzunik jasotzen ez dutela, ez? Bizipen guztiak dira politikoak eta egia esan, ba ambulategi batera joan eta medikurik ez egotea guztiz politikoa den bizipen bada, edo itxaron zerrenda luzetan egotea guztiz politikoa den bizipen bada, edo ba 30 urtekin gurasoen etxean egotea eta ezin zure bizitza proiektua eraikitzea bizipen politikoa da. Baino ni Donostiarra izanik Loiola bezalako auzo batean bizi eta etxe bizitza promozio batean milioi erditik gorako etxe bizitzak baino ez egotea hori ere bizipen politikoa da, ez? Eta nik uste elementu hoien aurrean ba jendeak baduela kezka eta adierazten ari dela ba hauteskundeak diren aldiro baino baita ere kaletan eta gainuntzan guregana gerturatzen direnean beharrezkoa dela gauzak bestera batean eta beste batean egitea hori eskatzen digute eta maila horretan uste detorrek nolabait eta orain aldaketarako desio hori ba inguruan sumatzen dugun honetan herritarrek ikusita badagola alternatiba bat, badagola aukera bat gauzak beste modu batean egiteko eta horren inguruko proposamen zehatzak mai gainean jarrita izan daiteke nolabait herritarrek berriz ere ba nolabait politikarekiko adesio hori bilatzeko beste modu bat, ez? Herritarrei eguneroko bizitzetan dituzten arazoi erantzunak ematean ba politikari eta herritarren arteko frekuentziak berriz nolabait sintonia berdinean kokatzen dira eta adesioa eta ilusioa sortzen du diren aukerak irekitzen dira. Osasun arloan hor Gipuzkoan bada jazuera esanguratsu bat Tolosan bertan ez dago tokiko ospitalerik eta Jaurlaritzaren proiektuak berri eraikitza proposatzen duen, baina baita ere Asunzion klinika dago, kontzertatua, lan gatazkekin eta zorrekin gobernuan egonez gero EH Bilduk zer egingo luke?
Bueno, guk Asunción klinikaren auzia eraman dugu mila aldiz ez, baino askotan eraman dugu legebiltzarrera ze barne biltzen ditu bere horretan Osakidetzak ditun arazo nagusi horiek, ez, privatizazioaren ondorioak eta privatizazioek gero, ez, ba nolabait beste interes batzuk nola erdigunean kokatzen dituzten, ba kokatzeak herritarrentzako ekartzen dituen ondorioak, ez? Guk horre ospitale publikoaren aldeko autua egin dugu, uste dut hori dela bidea. Bailarako alkateek ere horren aldeko apustu egin dute eta uste dugu ba hor badagola nolabaiteko aukera osasun arloan planteatzen dugun osasunaren adiera berri hori eta zabalago hori egin ahal izateko aukera bat eta zentzu horretan guk bai ba publifikatze horren aldeko autua egiten dugula. Analisi mailetan ere aipatu izan dugu osasuna eta zaintza geroz eta aipatuagoak izango diren elementuak direla, hor batez ere gizartearen ezartzea dela eta horrek ere eskatuko du ba elementu hauetan diru gehiago jarri beharko dela. Diru behar hori ekarpen horiek nundik atera beharko lirateke? Bueno, guk askotan esan dugu badala baita ere herri honetan pendiente dagoen beste kontu bat baditugu zuk aipatutako ba kontu guzti horiek Osakidetza zuti jartzea bat baino bestea da ba zaintza sistema publiko komunitario hori eraikitzeko beharra guk programan gainera azpimarratu dugun kontuetako bat izango da ze gainera bueno mugimendu feministak ere egin digu interpelazio bat eta guk zentzu horretan bai uste dugu importantea litzakela ba Osakidetzan izan dugun referentzia publiko hori zaintzen arloan ere izatea eta horrek noski eskatzen du baita ere ba fiskalitateaz hitz egitea. Denbora luze da makigu kontu horri heldu gabe. Aspaldi genun mai gainean ba fiskalitatearen inguruko eztabaida publiko bat irekitzearen beharra askotan aldarrikatu dugu. Gogoratu nahi dudalako orain dugun eredu fiskala Alderdi Popularrarekin adostutako eredu fiskal badela. Bai? Orduan uste dut garai berrietara eta ditugun erronka handi hoietara egokitu ahal izateko behar dugula fiskalitate progresibo bat, justoago bat eta erronka hoiekin alineatu egongo den bat, ez? Eta hortan funtseskoa da eztabaidak irekitzea. Gipuzkoan ireki da Euskal Herria Bilduren ekimenez eta asko izango direla Gipuzkoan irekiko den ponentzia horretan parte hartuko dutenak, baino bueno, eztabaida ez da haratago badugu beharraia ba Alderdi Popularrarekin adostutako eredu fiskal horrekin amaitzeko. Hizkuntzaren afera behar beste hitz egin da kanpaina honetan. Esango nuke oso gutxi hitz egin dela kanpaina honetan hizkuntzaz, naiz ta bizitzen ari garen euskararen kontrako oldarraldi importante batean eta kanpainan bertan izan du dira baita ere bai kasi oarkabean pasa diren pare bat epai zentzu honetan, ez? Oso gutxi hitz egin da, oso espazio gutxi izan du hizkuntzak, baino uste dut badala beste elementu garrantzitsuenetako bat. Zentzu horretan uste dut urratsak ematea ere funtsezkoa izango dela datorren legealdian, ba blindatu ahal izateko, oldarraldi hoietatik blindatu ahal izateko, baino batez ere ba normalizaziorako bidean eman beharreko urratsak benetan emateko, ez? Da uste dut zentzu horretan beharrezko izango dugula baita ere lege berri batzuen inguruko hausnarketak irekitzea. Hain zuzen, atentzioa deitu zuen elementuetako bat legegintzaldi honetan izan zen Emakunde eta Gogora lehendakaritzatik justizia sailera lekualdatu zirela, hauek lehendakaritzara bueltatu beharko lirateke? Emakunderen kasuan guk argi daukagu Emakundek lehendakaritzan egon behartzuela eta hola adierazi genuen, ez? Egia da justizia sail hori, justizia politika sozialena, gazteriarena ere bazan, bueno, bilakatu zan olako kajoia handiegia ez, eta politika horiek zentralidadea galtzen dute maila batean banatzen direnean. Guk oso argi dugu
politika horiek egon behar dutela erdigunean, baino egia da guk gure programan eta badakizu aurtengoa programa, ohiko programa elektoral bat baino gobernu programa bat zela, eta guk planteatzen genuna da zan edo da sail berezi bat egotea feminismoen feminismoei dagokiona, eta segurazki emakunde ere horren bueltan kokatuko litzake. Mm-hmm. Tonuan ezberdinak izan ziren ETB bat, ETB biko eztabaidak, zentzu eta behar politiko ezberdinak dauzka gazteleraz elebakarrez bizi den pertsona batek eta euskaraz bizi den pertsona batek? Segurazko ez dakit tono desberdinak izango da zerbait kulturala, egongo dira alde kulturalak, ez da. Uste dut tono desberdinek, bueno, debatetan hizkuntzaren menperatzeak ere badu, ba nolabait hor ikusten da bakoitzak ditun gaitasunak ere, gaitasun politikoak, ba hizkuntzaren menperatzearekin ere oso baldintzatuak egon daitezkela, eta zentzu horretan, ba bueno, uste dut hor ere ba agian batzuk ez ziran manejatu beste batzuk bezain ondo, eta bueno, horrek markatu zuela, ez. Baino kanpaina momentu desberdinetan zeon ETB bateko eztabaida emantzanean eta ETB bikoa emantzanean, ETB bateko eztabaida emantzanean, ba bueno, Osakidetza hitz egiten ari ginean eta beste etxe bizitza hitz egiten ari ginean, eta horren bueltako eztabaida izan duzan, eta esango nuke, bueno, ETB biko eztabaidara iritsi ginela, bueno, kanpaina pixka bat berotuta eta lokatz pixka batekin, eta horrek ere, ba, kanpainaren diapasoia ere igo egin zuela, hautagai gehiago ere izan duzian ETB biko horretan, eta nik uste horrek ere markatu zitula tonoak, ze bigarren aste hau ba, beroago izaten ari den aste bada. Hor ere aldarrikapen egintzen aurre kanpainatikan, maila politikoa mantentzearena, pixkate eskakizun horrek beruntz egin du? Euskal Herria Bildu hortan mantendu da. Oso era argian, ez? Guk beti esan dugu azken aldi honetan, kanpaina hasi aurretik, baino baita kanpaina hasi izan egunean bertan ere, ez? Oso momentu garrantzitsua bizitzen ari garela, 21. mendearen zati erabaki hor batean sartzen ari gera, eta orain hartzen ditugun eta hartzen ez ditugun erabaki guztiek baldintzatuko dute gure etorkizuna eta belaunaldi oso baten etorkizuna, ez? Eta horregatik da hain importantea momentu honetan, ba, egin beharre diren hausnarketak lasaitasunez egitea, patxadas egitea eta errespetu handiz egitea, ez? Guk apelazio bat egin genuen eztabaidaren maila politikoa igotzeko, eta hortan saiatu gera denbora guzti honetan, eta hortan mantenduko gera, aleginak alegin, eta nahizta batzuk ari diren momentu honetan, ja, beldurraren, eta kezken zera hoiek auspotzen, eta kanpaina pixkal lokazten, bueno, pixkat edo asko lokazten, gu horretan mantenduko gera, gu gurean mantenduko gera, oso argi daukagu aldaketarako aukera erreala dela, agian horrek nola itera egiten du, ba, orain beldur mezu hoiek auspotu nahi izatea edo kanpaina lokaztu nahi izatea, baina momentu erabaki horra da, eta herritarrek badute nahiko kezka momentu honetan, bizitzen ari dira Osakidetzaren gainbera, bizitzen ari dira kezka handiz bizitzaren garestitzea, bizitzen ari dira kezkaz ekonomiak izango duen ekonomiaren bueltako etorkizuna edo transizio, eman beharreko transizio guzti horiek kezkaz bizi dituzte, eta guk izan nahi dugu esperantza aktiboaren eroaleak, eta horrek eskatzen du arduraz, errespetoz eta maila politikoa igoz aritzea, eta hori izan da gure hasierako autua, eta hola jarraituko dugu 21 arte, 22an eta 22etik aurrera ere. Malare hor, testinguru horretan atzo jakintzan, jazoera deigarri ba, Santurtzin Arnaldotegik azaldu zuen irrati bateko eztabaida baten ostean, hautagai batek esan zizuela guztiarekin joko zutela kanpainako bigarren astean. Alko zen iguke gertatutako hau apur bat gehiago azaldu? Banik ez, bakizu kanpaina honetan bakoitza ibiltze gehala batetik bestera, eta horren berri izan dut oso hola refiloitik, bai? Baino bai gure konstatazioa da, edo, bueno, dakiguna da, Arnaldo Katzo komentatutakoa, eta hori horrela izan da.
hori horrela izan da, ze karo, debateak eukitzen ditugu, elkarrizketak eukitzen ditugu, eta horren astean ere, ba bueno, klaro, elkar ikusten dugu, elkar topatzen dugu, eta hor elkarrizketa asko ematen dira, ez? Ta batzutan, bueno, kamaren aurrean egoten diren estenifikazio hoiek eta gero bestelako bizipenak eta gertaerak ematen dira kamara hoien atzean, eta horietako bada, ba, atzo Arnaldo kontatu zuena, eta iruitze zait oso adierazgarria dela. Azkenean, esango nukena da, horrek oso argi uzten duela aldaketarako aukera oso reala dela, eta esango nuke baita ere, ba, oso argi geratzen dela Euskal Herria Bildu momentu honetan badela aldaketa hori lideratzeko prest dagoen indar politikoa, eta argi dagoela baita ere referentzialtasun hori lortzen ari galela herritarren artean. Horrek sorgura asko sortzen du kezka eta beldurra besteen artean, eta horrek eragiten du ba horrelakoetatik aritzea, eta ondoren ere ba azaltzen du nolabait ondoren hori gertatutakoa, ba, azkeneko 48 ordu hauetan bizi izan dugun guztia azaltzen du, eta baina bueno, guk beldur mezu horien guzti horien gainetik eta lokazte saiakera horien gainetik gure bizipena da herri zerri gabiltzan honetan jasotzen duguna, edo lenguan hotelera sartu eta bizi genuna, ez? Hotelean txekina egin eta hango recepcionistak esan zigun, bueno, animo iganderako, suerte guztia, nere bozka badezu eta ni Madridekoan ez. Bueno, pues horrek ondo adierazten du bizitzen ari garen momentua. Uste, gero eta jende gehiago aurkitzen duela referentzialtasun bat Euskal Herria Bildun. Gero eta identifikatuagoa sentitzen dela jende desberdina gure proiektuarekin, eta horregatik gobernatzeko gai eta prest dagoen alderdi edo indar politiko bezala ikusten zaigu, eta horrek sortzen du beldurra eta kezka beste batzuen artean. Baina gu horren gainetik esan bezala gurean herritarrei hitz egiten jarraituko dugu. Baixe, eta sun guzti horiekin gelditzen gara, nire akorta jarena, EH Bilduko Gipuzkoako zerrendaburua, eskerrik asko goizonetan gurean izateatik. Eskerrak zuei, mila esker.